Txirritazaleak egunon, Oiartzunen gaude Gipuzkoan beraz nun istantian, lezoti deitu musika estudioetan bat eginen dugun Inka talde kideekin. Sekulako gertakaria aipatuko digute Islandian gertatu zena 1615 urtian. Euskal Bale iztariak, Islandia, olerkiak aipatuko ditugu saio honetan. Baita ere, Itxaro Borda idazlearekin. Bata bestearen gandik bizitzen gara urrun, pantaila eta behatza plazer biltzaile zurrun, direlarik oraindik gorpuz ezaren lurrun. Larruminez zaitut eta zara nire kukusu, ikusten zaitut itxura zara giz ezain usu, ukitu nahi zintuzket eskaintzeko lau musu. Nahi esitzabiltza izen goitiza berats, mezua igortzen dizut izango izala arrats, erantzunik ez dut inoiz eta gogoan arrats. Argazkikoa haltzara fidatuko ten naiz, eskakizun birtualak ditut buruan nik maiz, egiaz noiz bai gara gu gurutzatuko araiz. Mundu zarrekoa naiz eta zu berrikoa, koloreak berde ditut bezain lauz gerrikoa, pantailari esker nabila metxen herrikoa, bata bestearen gandik bizitzen gara urrun, pantaila eta behatzaz gazer biltzaile zurrun, direlarik oraindik gorputze zaren lurrun. Lagunak salto txiki bat egin dugu Gipuzkoatik Lapurdiko kostalderaino. Nun Maitena eta Matiorekin juntatzen garen, egunon mil esker eskainiriko eta pieza edera hartaz. Beraz, zergaitik hemen gauden, Inka taldea hemen sortu baitzen. Jakin nahi nuke beraz nola sortu zen, baina baita ere Inka. Nik ez nuen sekulan erabili hitz hori. Lapurdiko kostan Inka erabiltzen zen, hori, kinka bezala eta urrats bat, eta piskat gure dantzaren esperientzia hortik abiatuz, hori urrats bat, eta urrats bat aintzina musikan ere bai. Entzun dugun bralea, sartzen da, ala ez, azkenian 1615 deitu proiektuan, idutzen zait piskat aparte dela zuen lehenbiziko kantua. Hori da, bai, Itxaroren testu hori askikokina da, sare sozialetan eta maitamintzeko manera behiak eta horiek aipatzen ditu testu hortan. Abiatu zen Inka folk mundutik eta dantza mundutik, baina beste egi batzuetara jotzen duzue ere bai, ez da? Estilu desberdin hainitz, nolejan, edo hainitzekin jotzen dugu.
edo jolasten dugu. Hori da, hasteko Euskal Herriko doinu eta erritmotik sortzen ditugu kantuak, eta gero ikutu moderno batzuk sartzen ditugu, bai molaketetan, bai ekoizpenetan. Eta hainbat musika lagun gomitatzen dituzue? Bat da Olivier Quesada bateri jole famatua, Frantzian ibili izan dena Luis Edidekin eta Emekin eta olako jendeekin. Bestalde badugu Anton Davila, Julian Paip jolea, Zeltaz Kortozen txirula jolea, erran dezagun. Encore? Ouais. Royanti à Mathieu, ça. Mais je dois dire que je l'emploie mieux que lui. Benoa, egunon eta mil esker gurekin bat eginik. Beste salto tiki bat egin dugu zokotik oneraino, getariraino edo bidarteraino bugan gaudelako. Hain zuzen, kantu honetan bai gitarrarekin, baina beste kantuetan askotan buzukirekin, ematen diozu zuk inkari alako kolore musikal berezi bat. Cet instrument, il est un petit peu singulier, hein. Il n'appartient pas à la cohorte des instruments traditionnels du Pays Basque, c'est sûr. À la base, le bouzouki, c'est grec, ça a été ramené en Irlande dans les années 70. Voilà. Puis c'est un petit peu la magie des doubles cordes, c'est 4 doubles cordes qui résonnent. Et donc, voilà, il y a des battements dans l'instrument. Voilà. Rien que 2 cordes à l'unisson, voilà, ça crée une vibration de suite qui est assez magique. Et voilà, donc je suis vraiment amoureux de cet instrument. J'ai vraiment voulu mettre cet instrument au service de cette création 1615 parce que aussi, dans cet instrument, il y a aussi un souffle marin. On retrouve dans cet instrument quelque chose de très marin. Et voilà, je trouvais que ça collait parfaitement finalement au projet, quoi. Voilà. Lautadan pumpari duriz zorria, sanpakadari azeri gorria, soa ezkerrera muturra luzatuz, soa eskuinera airea usnatuz. Badatorre lurra fiordo beltzera, azerien lurra arras estaltzera, zulo sakonean numeak aiduru, bidira honean untzia helburu. Azeria dago izarrei begira, malda ilunago dela gau egira, lautadan pumpari duriz zorria, sanpakadari azeri gorria. Entzun dugun Artikako azeria kantua, zer da? Berez da
Islandiako kantu herrikoi bat, kontina bat aurrentzat egina. Benoak atseman zuen Islandiako biblioteka digitalean grabaketa bat emazte zahar batekoa. Eta gaia hain grabe izanik, itxarok izan du, habiltasuna olako kantu batzuk ezartzeko, giroa behar pixkat lasaitzeko eta goxotzeko. Alde batetik, dakigunez, azeria da animali importantea jentzat eta hain guti izanikan, toki handi bat hartzen duela haien bizian eta haien imaginazioan ere. Euskaldunek izan dute hiztegi batzuren sortzeko habilidadea, ternualdean indioekin komunikatzeko eta gure egunko kasuan islandiarrekin hitz egiteko ere bai. Hizkuntza bat, hiztegi bat, pidgin deitzen den halako bat sortu zen. Komertzioari begira, berdelaik komunikatu, fite berda elgar ulertu, eta hainbat hizkuntza nahasten dira, gramatikalki biziki oinarrizkoa da, baina efikaza beraien artean, jendeak beraien artean komunikatzeko, eta dirudienez izan da pidgin bat, deitzen duguna Euskal Islandiera pidgina, baina hori baino kompleksuagoa da, beste hizkuntza batzuetako hitzak ere agertzen baitira. Baina mazazpigarren erakusten du, ze importantzia izan duten ere Euskaldunek bale izian. Ze Euskara bezalako hizkuntza txikitu bat, gure gaurko begietatik ikustea hizkuntza txikitu batek ze garrantzia izan duen 17. mendean, guretzat izigarri importanta da. Lau sasoiak direla, pixka bat ez zertu, betazala kapalik, goaz hitzez mundu. Oian txakon ugari eta bide zertu, oinezean katzean nolatan txamurdu. Sendra seina latzeak, ez gaitu damutu. Sumenditik uartea, behin sortu zen bezala, bihotzaren ostartea. Uina kantu dezala. Inka taldea noski aipatu dugu, baina oai 1615ean ze gertatu zen aipatu behar dugu. Beraz, hau da, jakin nahi nuke Maitena, sarraski bat izan zela, baina hemen erabat antzia izan zela. Hori da, eta dirudienez Islandarrek gogoan dute, egia erran guk ezkin nuen horren behi, aski behiki arte. Eta bai, Euskaldunak eta joaten ziren bale izi, eta hori jakina da. Bai zen eta 35 Euskaldun marinielen erailketa ipatzen baita, orduan batzuk gipuzkoarrak, batzuk lapurtarrak markatu du orduan han Islandian. Bai, dirudienez, memoria kolektiboan bizirik den gertakari bat da, eta omen eskoletan ere ikasten da hori gertatu dela. Gero, biztana biziki komplikatua da egoera, garaiko egoera hori. Islandarrek omen ez zuten balea izatzen, baina kanpoko jendeek bai, eta batez ere Euskaldunek. Eta horregatik hainbat tentsio gertatu dira, biziki izigarriko zera da garaian balearena, gaur egun petrolioa bezala funtsean. Jakin behar da, bazela lege bat permititzen zuela Euskaldun bat akatzea. Potoloa da hori. Nahiko potoloa. Eta duela 6 urte guai erabaki zuten lege hori kentzea.
Itxaro egunon eta mila esker gurekin izanik, zaitugu beraz Inka taldekidea, hor ditugu gure lagunak, Matio eta Maitena zinez partaide zira eta proiektu guzti horren baita ere olerki egilea. Uste dut fikzio batean sartu bezala naizela Inka taldekoen proposamena ukandutalarik eta ni marinel bat banintz bezala idatzi ditut tekstu horiek. Artakotz hor senditzen da, deskubritzen dutela Islandia. Beldur batekin, lilura batekin ere pentsatzen dut, abentureroak ziren ere bai? Bai, abentureroak ziren eta behar zuten ere. Behar zuten, zen hemen Getarian ikusiko dugu leku batzuetan, nola 1600 eta urte horien mugan edo inguruan azken balea ehizatu zuten. Eta beraz hemen falta zuten aberastasun hori, behar zuten gero eta urrunago bilatu eta atzeman. Eta horrek eraman ditu, biztan dena, Islandiarat eta gero eraman ditu Ternuarat eta Saint Laurent ibaiaren ahortarat ere. Antzinela, sarraski horren berri izan zenuen eta norbait, etorri zitzaizun. Bai, egia. Barkamena eskatzeko Bai, kasik. Oida, mirakulu bat bezala gertatu zen. PEN erakundearen kongresu batean nintzen, eta han Sean izeneko idazle bat hurbiltzen zait, barkatu, itxaro, barkatu, eta nik zuzen enakien zergatik barkamendu eskatzen zidan. Sean hori gainerat idazlea da berez, eta Björken Sugar Cube taldeko kantaria ere izan da eta tekstuen egilea. Beraz, ez zen ni hori, hurbiltzen zait eta barkatu zergatik, bai 1615ean sarraski bat egin ginuen 35 marinel euskaldun kalitu genituen hori guzia berak ere idatzi du The Mouth of the Whale izeneko novela batean, ez da itzulia ez frantseserat ez euskarara, baina inglesa dakienak irakurtzen aldu. Biktima haiek, botatak izan ziren itsasora, konprenitu dutanez, gorputz idekiak... Bai, kontatzen da, garai hartan, eta uste Bigarren Mundu Gerla hartino, Islandia Daniaren menpe zegoen, eta Daniarrak perfektuak dira, baina kolonizatzaile eta zapaltzaile gisa ere perfektuak dira, egan nahi dut oso violentoak izan direla, eta biziki mespresua handiz tratatu izan dituztela beti Islandiarrak. Islandiarrak urtero etortzen zitzaizkien marinelen kontra bihurtzen zituzten, bihurtarazten zituzten, eta azkenak partitzeko, ez ziren euskalduna bakarrik normandoak eta bretainarrak eta hor ziren ere, denbora berean, azkenak partitzeko euskaldunak ziren, eta itsasoa ustiatu behar baitzen azken txantxaraino, eta beraz horien kontra arraukatu ziren edo borrokatu ziren itsasoa kontatzen denaren arabera, odol gorriz tindatzeraino. Benua, berriz bat egiten duzu gurekin mankizun honetan, lehendabiziko galdera hemen, zergaitik hautatu duzu toki hau? Cet atalaï s'appelle l'atalaï de Guétari, mais il est à Bidart. C'était une ancienne tour de guet. Il y avait une vigie qui était à cet endroit-là, qui guettait en fait les baleines qui étaient au large. Et donc quand ils voyaient les vents de la baleine souffler l'eau, eh bien, ils allumaient un feu ou ils sonnaient une cloche. Et donc ensuite c'était le signal pour les marins qui montaient dans des chaloupes et qui allaient donc chasser la baleine, qui la harponnait et qui la ramenait sur le rivage. Erran daiteke hemendikan zuen historia Inkarena eta 1615 kasik hemendik hasten dela. Entzunen dugun azken kantu hontan, Jonen koplak deitzen den kantua, zer da beraz? Berari esker dena jakina izan da? Bai, uste dut bera izan dela lekuko etarik bat. Bera zen alako poeta, idazle, narratzaile bat, eskolatua, gainerat bere izengoitia du, John de Lerner, eta eskolatua. Eta biziki harreman onak zituen Islandian marinel euskaldunekin. Beraz, biziki larriki hartu zuen sarraskiaren eginkizun hori.
eta egin zuen gauza batzen horren idaztea, hori idatzi zuen. Baina bazakiten daniarrek horren idazten ari zela eta pixka bat persekutatu zuten daniarrek egiten dakiten bezala. Baina lehenik horren erabilpena egin zuten islandiarrek berek, beren itsas historioa eta beren harremanak kanpoko populuekin aztertzen hasi zirenean. Orduan zuk idatzi duzu olerkia, poema, eta musikatu du beraz Inka taldeak. Eta zuei beraz musikariei zer zaizue pertsona hori? Il faut imaginer au XVIIe siècle un homme comme ça, instruit, qui est capable d'écrire, qui s'intéresse à la langue basque, hein, on sait qu'il a conversé avec les Basques, qu'il a essayé d'apprendre la langue. Donc c'est un personnage très singulier qui en plus a osé publiquement s'opposer au gouverneur lorsque le massacre des Basques a eu lieu. Donc c'est quelqu'un qui était courageux, c'était quelqu'un qui était instruit, c'était quelqu'un qui était très singulier pour son époque. Et donc on a voulu traduire ça musicalement. En fait, on lui a donné à ce morceau une couleur un peu rock en fait. Voilà, on s'est dit que ce personnage, il était éminemment rock'n'roll en fait, voilà, pour son époque. 2015 eginiko liburua, oai aterako den, 2023an aterako den diska dira baita ere omenaldi bat. Eta hortik aintzina, zer orduan? Alors nous, pendant notre travail d'écriture qui a duré à peu près un peu plus d'un an et demi, en 2014-2015, on a été porté par un souhait un petit peu qu'on avait entre nous, c'était de se dire, voilà, ce projet, s'il aboutit, son aboutissement, ce sera d'aller jouer en Islande. Voilà, d'aller faire une petite tournée, quelque chose de modeste, mais quelques concerts en Islande pour montrer à ces Islandais que, voilà, pour finir de raccorder les deux bouts de l'histoire finalement. Donc on ne perd pas ça de vue. Et puis si ça ne se fait pas, peut-être qu'Inka rebondira sur d'autres projets. En tout cas, voilà, je pense que Inka continuera à produire de la musique. Hori bera desiratzen diot Inkari eta ez dut duda izpirik horrela izanen dela. Itxaro, mil esker benetan zure lumari esker bidaiatu baitugu emankizun honetan, eskertzen ditut noski Inkako beste lagunak, Mathieu, baita ere Maitena eta nolaz ez Olivier, eta Lezoti estudioetako bi gorka. Laster bat eginen dugulakoan nago, noski, oantxe entzuten zaituztegu, izan ongi, aio!
eta maiz